Zer da feminismoa zuentzat hitz batean? Iraultza edo etorkizuna. Niretzako feminismoa bizitzeko modu bat da. Bai, eta niretzako ere askatasuna, eta antolakuntza. Zeintzuk dira zuen referenteak feminismoan? Basauriko emakumeen elkarteko da Asociación de Mujeres de Basauriko edonor. Basauriko talde feministak Kiskali. Bai, azken finean hori, Basauri beti izan delako oso herri garrantzitsua feminismo arloan, eta bai, Kiskali eta mugimendu feminista Basaurikoa. Hemendik 50 urtera zelan ikusten duzu mugimendua, borroka, feminismoa? Espero dugu borrokaia bukatzea ez, dana Bai. ondo egotea. Gauza asko lortuta egotea, Hori eta da. hori, lasaiago bizitzea edo. Espero dut aurrera pausoak eman izana, eta hemendik 40 urtera gutxienez esango nieke hango jendeari edo garaiko jende horreri ezaztutzeko bidean lortu duguna.